hartzen naz, eta bigarren batxillerreko ikasle bat naz. Eta Larramendin 3 urteko gelan sartu nintzen, eta honek urte guztietan ikusi dutenagaz, Larramendik ez duela bakarrik eskaintzen ikasteko aukera. Lagunek bere ondo pastako eta hainbat ekintza ezberdin eskursioak eta holan, azkenan egiten dugu ikasteko aldi hau edo momentu hau azkenan egitea sukalduagoa edo leheagoa. Ni naz Miren, etorri naz Leizal ikastolatik, Bermeotik, eta orain hau itzen lehenengo batxiagoa Larramendi ikastolan. Etorri nintzen hona Miren eba onzan oin 3 urte eta oso pozik urte zan. Eta batez ere ikusteagaitik nola trato izen da oso ona eta nota oso ona kasetzen